galdetu dena diru truke egiten duen kartzelariari. Galdetu gaur mundu jaio ziren arraziei, begiratzen baino ustun ez digungo taletari. Irekita inoiz uzten ez dituzten atei. Ama bateri zenbat malko isurri dituen, kartzelagatik zer sentitzen duen. Ama bateri zenbat malko isurri dituen, kartzelagatik zer sentitzen duen. Batzuentzako zigorra, bestentzako patua, niretzako kontzientziaz onarturik ondorioa. Batzuentzako zigorra, bestentzako patua, niretzako kontzientziaz onarturik ondorioa. Galdetu bilduka begiratzen duten izarrei, galdetu zer ikusten duen bere isladak izpiluari. Etortzen denean aldentzen ez den bakatadeari, Zenterre konturako bizi gaiten den denborari. ama bateri zenbat malko isurri dituen, kartzelagatik zer sentitzen duen. Ama bateri zenbat malko isurri dituen, kartzelagatik zer sentitzen duen. Batzuentzako zigorra, bestentzako patua, niretzako kontzientziaz onarturik ondorioa. Batzuentzako zigorra, bestentzako patua, niretzako kontzientziaz onarturik ondorioa. Nire bizitza juezean egunero betetzen,